etorriak zantzeko duzte ora. Nik ez dute asko ditzen nigo, deneko eta behin komentatuko dugu gaur, Donostiaren jatorriari buruz, zein modugula, itzegituko aukera izango dugula, eta gehiago esagutzeko aukera izango dugu. Badago dokumento bat, 2014 urtekoa, eta hori lehenengo dokumentu idatzia izan da, eta horri buruz asko idatzi izan da, eta asko komentatu da. Orduan, motako gazteluak elkarteak itzaldi hau proposatu zigunean, guztu handiz, eta oso posiko hartu genuen den musuna, eta goreiak ere berak asko argituko ditu dokumentu honen inguruan daude gora berak, testigurua, eta bat. Sobre solamente quería darles la bienvenida en nombre del curso de San Telmo. Hoy hablaremos de los orígenes de San Sebastián, cuando hay el primer documento o el denominado primer documento escrito sobre los orígenes del 2014, se ha escrito mucho sobre ese tema, se ha comentado mucho. Entonces, cuando Motako Gaztelua, cuando la asociación nos propuso impartir esta conferencia aquí, pues nos pareció que era más que apropiado y que podía ser un espacio de interés para nosotros. Por ello, solamente quería agradecer a los participantes, a los invitados, Bailen y Andrerí, Mota Gaztelua, el cárter en el presidente Adenari, eta noski, José Luis Orilla, historialari. Mira, de ti, besterik ez, eskerrik asko. Donostia munduko hiribururik euskalduna da. Hori esan zuen bideolagun batean Donostiko alkatearen bankako zitzaileak jaunak. Ez dakigu estadistikek arrazoia emango dien ala ez, baino jakin dakiguna da Donostia sortzez euskalduna dela. Eta orain mende gutxi arte erabat euskalduna edo ia guztiz euskalduna zela. Hori ikusi denun iaz, 1813ko zuntziketa eta berreraiketa gogoratu genuenean. Leire monasterioko dokumento batean agertzen zaigu aurreneko aldiz honako esaldia. In filimos Hernani alditus maris, monasterion Santi San Sebastián. 1014ko data dauka, aurten 1000 urte. Dokumento horretan bertan, latinez idatzia izan arren, euskal izenekin identifikatzen diren toponimoak erabiltzen dira. Itzurun, Iurdieta, Anaiz, Antzieta, Zuarzaiate, Larraburu, Labar. Dokumento historiko bada, eta dohaintzaren sinezkotasuna eslanda, erakusten diguna da orain 1000 urte Donostia bazela eta euskalduna zela gainera. 1000 urte, zenbaki potolo eta borobila. Zer ez zuten egingo beste kulturetako batzuek horrelako herri altxor bat eurek izango balute. Baina Donostia gurea da, eta guri dagokigu garena ospatzea eta erakustea. Europako eta munduko bizitari asko ditu jada Donostiak, eta laster, 2016an, bereziki, jendea guri begira jarriko dute erabideek, bidai agentziek, politikoek, zer esango diegu? Zer dakigu guk gure herriaz haiei kontatzeko? 1000 urteko kultura baten jabe garrera esango diegu, gure hizkuntza, segurazki bizirik dagoen Europako hizkuntzari zaharrena dela erakutsiko diegu, gure jatorria euskalduna eta nafarra dela frogatzen duen dohaintza dokumento bat erakutsiko diegu. Dohaintza dokumento horri buruz eta San Sebastián de Hernaniko tenentzia nafarraren geohistoria eta Donostiaren jatorriari buruz, José Luis Orilla Unzuak hitz egingo digu. José Luis, nacido en Iruña, navarro de nacimiento, como yo, otros nacidos en Donosti. Catedrático senior de universidad, doctor en historia y autor de numerosos trabajos sobre la historia de Donostia, de Gipuzkoa, de Euskal Herria, etc. Especialista en historia del derecho y de las instituciones, catedrático de historia medieval de la Universidad de Deusto. Eskerrik asko gurekin izateagatik, eskerrik asko San Telmo Museoari arreto zoragarri hau usteagatik eta antolaketan laguntzeagatik. Eskerrik asko Euskal Kultura, Kirol eta Donostiako Elkarteko kideei argazki bat egin ez eman diguzuen babesagatik eta nola ez, eskerrik asko zuei etortzeagatik. La situación del euskera en Donostia no es la de hace 1000 años, ni tampoco la de hace 200. Hoy en Donostia se hablan diferentes lenguas, como entonces,
Pero hoy el euskera no es la lengua hegemónica del país, entonces sí lo era. Badakigu zein den gure herriaren egoera, horregatik motako gazteluaren egitasmoa da, euskal kulturaren inguruan lanean ari diren persona, talde eta elkarteekin batera lan egitea. Motako gaztelua elkartaren helburua da Donostiaren historia, kultura, ondare materiala zein ez materiala balioan jartzea eta gizarteratzea. Horretarako beharrezko ikusten dugu gure jatorria ezagutzea, gure identitateaz jabetzea, zer garen, gure herri proiektua zeintzuk diren, epe motzera badegu denon artean egiteko bat. Donostia euskal kulturaren hiriburu bihurtzea alegia. Eskerrik asko. Zure txanda da, Jose Luis.